Hemen dagoela nire ezkerrean gitarrista bat. Nor, adibidez, Eric Clapton. Bai. Hemen nire eskubian bajista bat. Nor eta Paul McCartney. Zeratik ez? Eta atzian, baterian Charlie Watts. Ez dut ezagutzen hori, Ringo Starr, bai, seguro nik aio du Charlie Watts. Norberak bere fantasmenak. Eta horrela, talde bat gaudela bezala egingo dugu, ni bintza zarata egiten saiatuko naiz. Kusiko dugu gero, para gozten. Maita sonanera